Aupa publiko, aupa gazteak, eta aupa azkaraten. Laren puntukin fasez pasatzen, naizela esan didaten. Naiz G-puntua neretzat laister, degun puntuta aparten. Bilatuko det brujularekin, bilatuko det jotaken. Txapelketa hau kantatu nahi det, orgasmo bat lortu arte. Egun ondenoi ongi etorri, zer modu zaude publiko? Berso kantura gogotsu gatoz, neska bat eta bost mutiko. Besteak hogei urteen bueltan, tanik hogeita mapiko. Gaztei paso eman behar zaie inorrez baita betiko. Filosofia politia baina, ez diet errez jarriko. ETV-ko bi kazetari zarete. Zuk, Asier, ez dituzu onartzen arduradunek agindutako informazio irizpideak. Manexek bai. Azken aldian telebista hontan agindu pila bat daude, hau ez kontatu, hau ez kutatu, ta ura esan suabe. Baina berriak diran bezala, kontatzen ditut alare, nik informatu nahi dealako, manipulazioik gabe. Desinformazioa dala ETV, azenolako zarata, etzaitezke jauna gusien gatik, etzazuola sartu hanka. Etzait gustatzen egia esan, eguraldiaren mapa. Baina berdin dio krisian lana importanteena data. Obe genuke kazetariok, zintzoagoak baginean, ezkutatzen da protesta franko, jende gaztearen grinean. Ezkutatzen da bertso saioa, gaur Zumarragan eginea, lehen planoan botatzen baita Patxi Lopezen mitina. Patxi Lopezen mitina aldago, joan behar naiz korrikan. Denok dakigu edabideak busti dira politikan. Karreran ere esan ziguten, ez dakitzen bat alditan. Edabidetan ez dagoela objetibotasunikan.
Maixuarek ala esan zun, ez alda egi itzela. ETB dago gaur egun behintzat, barrutik seko ustela. Nik horrela segituko dut, orain artean bezela, eta desados baldin badaude, bilea etor daitezela. Zure lan aula galtzeko asie, etzazula izan presa. Edabidek beti izan dute politikaren babesa. Zuk ere ondo ulertzen dezu objetibotasun eza. Informazioan gainetik bai dau boterean interesa. Bi irakasle zarete, eta nazkatuta zaudete zuen egoerarekin. Zu, Mikel, ordezkapen motzak eginez zabiltzalako ikastetxez ikastetxe. Gorka berriz denbora luzez ikastetxe berean lanean diarduelako. Beti batera eta bestera, hori ez da nobedade. Nik saiatzen naiz, ara joan da, aldedan eran alare. Ola ezin da luzaro segi, enaiz klasearen jabe, erakustea zaila delako, izenik ikasi gabe. Klasera etorri, eta nik nahi dut egun azkar pasatzea. Ikasle batzuk zelatan dauzkat, ta zaindu behar atzea. Naiz ez tan oso gauza erreza plaza bat ateratzea, tarteka ere ez da kalteko airez pixka taldatzea.